hasi dira, txupina bota ostean. Hainbat gizon emakume sartu dira Elizara eta San Pedroaren mesa entzun dute. Hon hemen irudiak. Pedroko jaiak 2022 urte honetan beraz, badute bere hasieran, Elizaren ostean, hain zuzen ere txupinazoaren eta mesa abestuaren ostean, hain zuzen ere Irene Ojanguren eta Eskola Kristo musika elkarteak abestu dute, eta Itxaso Arana egonda organoan, ikusi dezakezuen bezala. Aleluia! Ostean pintxoak egon dira eta hainbat lumotar zein herritar batu dira pintxoak jaten. Asteburuan berriz mendi martxa egongo da goizean, arratsaldean umeen txokoa, skate pistak, herri kirolak eta urjolasak, apar jaia egongo da, txokolatada ere bai, disco festa Seiborrekin eta igandean mesa egongo da, elai alai mesa egongo da ordu batetan, elai alaiko gaztetxoen dantza saioa ere ordubiak laurden gutxitan, herri baskaria ordu biterdietan, 5etan mus txapelketa eta 6etan idi probak. Ostean azken txupina izango da.